nere bilotzeko Josemari. Etx jakartuta. Munduko basterontatik eskribitzeko haintzen dit bilotza. Madarikatu ditut 1000 aldiz azkeneko egunotan. Zukin atarramendu honik enula izango esan ziatenaik. Hemen bade frantzesa interesaduna, baina nik nahiago dut utzik euskalduna. Baina Jose, paperak eta hitz politak ezin ditugu jan. Ulertzen? Besoak eta hankak bezala ez dira gauza bera. Eta Josep txikiak eta biok jatekoa behar dugu. Eta horretarako dirua txamponak. Txikitandik, gorde izan dudala desio bat. Egunen batean, gurera etorri, aurrez aurre jarri eta aita baten besarkada goxoa jasotzea. Zuk esan behar zenuen, hemendikan alde, egiazki enaiz ni, bizardunen zale. Zure ondoren nabil, erditxoraturi, nere bihotz gaixoa, ezin sendaturi, nere bihotz gaixoa.